Kaixo, zer moduziate, gaurkoan bosgarren gaia, Euskal Herriko industrializazioa eta haren gizarte ondorioak, eta hontan, 1875, 1923, naiz eta guk aurrekari bezala zehose lehentxeago hasiko gera industrializazioaren lehenengo etapan Euskadin, esan bezala pixkat lehenago hasten dela, bai? Beti bezala goratzi zuet, audio hau edo bideoa, depende zera izaten ikusten edo entzuten, sola urpen motza da, bai? Gaia zabalagoa dezue apuntetan, kontuan izan hau, errepasorako edo balio duela azterketaren aurrean, autoprobaen aurrean. Tira, lehenengo sarreratxo bat ingo dugu, beti bezala, testuinguru historikoa azalduz. Bigarren puntu batean ikusiko ditugu industrializazio etapak Euskal Herrian, kontuan izan da barkatu aurretik, bai, hasten gehala, 1851 garren urtean, bai, lehenengo etapa hortan, lehenengo 25 urte horietan, eta bigarren etapa batean, nolabait edo garapena, nolabait edo indartu egiten dena. Hitz egingo dugu langile beharren inguruan, eta horrek suposatuko duen, migrazioaz, eta horrekin batera industrializazio honek sortuko dituen gizarte mugimendu berriak Euskadin eta horrekin ideologia berriak. Ez bakarrik Euskadin, Europa osoan, baino baita Euskadin ere. Azkenik itxiko dugu gaia, beti bezala ere, labur bilduz ikusitakoa eta ondorio batzuk agertuz. Oso modu orokorrean, ikusten edo markatzen diguten etapa hontan, 1835-1923 inguru hortan, esan behar dugu eraldaketa oso sakona jasango dula Euskal Herriak. Ulertu egin behar dugu industrializazioa Euskal Herrikoa testuinguru global batean gertatzen dena. Badakigu, aipatu dugulako aurreko gaietan prozesu hori gertatzen ari dela eta garapen teknologio eta zientifiko oso sakona dakarrela eta gainera horrekin batera ari dela luze doan, baina momentu honetan izugarri handitzen den globalizazio ekonomiko, globalizazio kultural, globalizazio merkataritzetan eta bar prozesu bat gertatzen, bai? Europar potentziak kolonizatzaile hutsak direla. Gertatzeko, faktori ugari gertatzen dira, batzuk aipatuko ditugu Euskal Herriari dagokionez, baina orokorrean esan behar dugu Euskadin baliabide naturalak, beste lurraldetan bezala, baliabide naturalak dauden espazioetan nolabait da abantaila badago, horrekin batera kokapena egokia balima da, eta gure kasuan, Euskal Herriko kasuan abantaila hori existitzen da, kokapen egokia, itxaso aldamenean dagoen meategiak izango direlako, edo industria izango delako, beste faktore importantea da. Eta azkenik ezinbestekoa da jakitea garaiontan gertatzen den industrializazio eta ekonomia eraldaketak eskatzen ditula kapitala handiak. Eta justamente Espainian, eta konkretuki Espainiako lurralde batzuetan, Katalunia da nagusia, baina Euskal Herrian ere bai, dituen aukerengatik, meategi hoiengatik, kokapen estrategikoengatik, kanpo inbertsio desiente etorriko dira, batez Frantziatik, Herberetatik eta Britainia handitik. Eta horrekin batera, bertan dagoen burgesia, gehitu egingo zaiona indianoak edo Amerikan egon direnak bueltatzen ari dira, segarain hortan, bagizue, kolonia galera daudela Espainian, eta horrek egiten ditu kapital batzuk bueltatzea Espainiara, honek guztia, bagizue dirua sortzen dula eta bilatzen dula, inbertsio berriak sortuko ditu, eta industrial gunea izango da inbertsio handi hoiek edo hoiei etekina handia ateratzeko gunea. Beraz, oso orokortuta, hau da gure panorama. Eta panorama politikoa, bakizue garaiontan, 1923, berrezarkuntzarena edo errestaurazioarena. Alfontso Amabigarrenekin, Borboiekin, amaituko duna 23an Primo de Riveraren diktadurarekin. Jarraitu genezake 23tik 31 arte, Primo de Riveraren garaia ere industrializazio garai badelako, baina gaia hor mosten da, beraz, ez dugu gauza askorik esango ez bada amaieran. Testu inguru orokor bezala, esan behar dugu Euskadin, kokatzen gara Euskadin pixkat hurbilago, lehenengo faktore klabea izango dela esanguratxoa, gerra karlisten amaiera.
Ja, konbentzio gerratik, gogoratu zazue, bai, aurreko mende azken laurdenetik Euskal Herrian gerra batea bestearen atzetik bizi izango dute. Horrek ez du orekarik ematen, horrek ez du inbertsiorik eskatzen edo albideratzen, bai, eta lehenengo momentuan lasaitasun minimoa lortuko den, ez denbora luzean, baina lortuko da zertxo bait izango da 76tik aurrera, bai, gerra karlistak amaitzen direnean. Horrekin batera, urte guzti hauek, berrezarkuntza, baina horretik ere aurreko urteak 6 urteko liberala, Isabel Bigarrena, dakizkiguna jaunezkeo, liberalismoaren aurrera pausoak ekarriko ditu, eta horrekin lege aldaketak, bai, oso esanguratxoa da 1851 aduanak aldatuko dituna, kostaldera oinera bango dituna, eta nolabait edo Gipuzkoa Bizkaia Araba eta Nafarroa barkatu, sartuko dituna, bai, dinamika estatu mailako batean, urrengo puntuan dakaguna. Merkatu bakarra Espainian sortzearena. Lege berri horiek, bai, Garrabio bideetan egindako inbertsioek ere, nolabait edo merkatu bakar hori osatzen dute, eta oso onuragarria izango da Euskal Herriko industrializazioan entzat. Horrekin batera, eta ezin dugu inoiz ahaztu, garai hontan nazioartekoa eragin handia du. Industriak jasaten ari da garapena, Britainia handian, Frantzia iparraldean, Italia iparranean, Herberetan eta bar, oso potentea da, eta iritsi egingo da, olatu ezberdinetan Euskal Herrirare bai, Kataluniare bai. Eta horrekin batera, bai, teknologiak emante ditun aldaketak. Hori funtsezkoa izango da adibidez Bizkaian, bertan dagoen burdin mota oso baliatxoa bilakatuko da sortzen den, teknika ezberdinen gatik momentu hontan, ez gara sartuko teknika horien nondik norakoetan, baina garrantzitsua da. Beste elementu bat aipatu duguna, eta Euskal Herrian bai badagoela, izango da kapital eta finantza sistema aldaketa momentu hontan. Batez industria handiek behar dute kapital handiak, bai, eta iritsi egingo dira. Esan dugu lehen, bai kanpotik, kanpoko inbertsioa, baita ere bertan sortuko dira banketxe, burgesi altuak, eta bar inbertituko dutelako. Inkluso Euskal Herrian Gipuzkoa eta Bizkaia batez ere instituzio publikoek ere nolabaiteko laguntzak eskainiko dituzte. Guzti honek, eta hau berehala ulertzen du edozeinek, historia pixkat ulertzen bali badu, ekarriko ditu alde batetik aldaketa sozialak, kulturalak, eta pertsonak ere bai, imigrantea, bai, eta imigrante horiek ere indartu ingo dute aldaketa sozial eta kultural hori. Beraz, ari gira momentu hontan, eraldaketa ekonomiko, industrial, baina ere gizarte aldaketa oso potente batean. Eta horrek beti dakartza arazoak, gatazkak, frikzioak, somatuko dira. Lehen ere, egin dugun bezala, ere egiten dugu saltoa Europa mailara, mundu mailara, eta Euskal Herria bilakatuko da gainera, ez bakarrik Espainiako merkatua duen industria gune bat, baizik eta Europa eta mundua, baino batez ere Europa duen merkatua. Europan eta Europak egiten ari den etapen koloniala oso sakona izango da, eta horrek Euskal industriarentzat aukera bilakatuko da. Bi etapa aurki genetzake industrializazio prozesuan. Lehenengoa ez dator guztiz gaiak dituen datekin, pixkat atzera egiten dugu. Hasierako industrializazioa esan genezake oso motza aipatuko dugu 1851 eta 75, 76 bitarte hortan gertatzen dela. Faktore garrantzitsuenetariko batzuk hemen dituzue, 1851ko lehen aipatu dugu foru aldaketa, aldaketa horrek suposatzen du aduanak kostaldera dijoala eta estatuan modu ezberdin batean, erreixago batean integratzen dira eta saldu daitezke bertan produktutako merkataritzak, produktuak. Industrializazio hau batez ere Bizkaian gertatuko da, ez bakarrik, baina nabarmenki Bizkaia Bilbo ingurua nabarmentzen da, siderurgia eta mehatzaritza, barkatu. Beste industria batzuk ere sortuko dira, baina funtsian siderurgia eta mehatzaritza eta enpresa handiak, kanpoko kapital handiekin nabarmenduko dira. Eta ja hor hasten da bai inbertsio prozesu oso potente bat daukan kokapen markatu estrategikoan gatik azpige egituretan. Bai trenbidetan, baita argindar kontutan, baita kaietan eta bar, Bilboko kaia oso kai garrantzitsua bilakatuko da Euskalaren eta Espainiarako.
Esportazioa izango da askotan nabarmentzen den industria irteera edo. Eta aipatu dizudan bezala ere bai, horrek suposatzen du aurretik inbertsio handiak hartatu behar baldin badira, finantza sektore potente bat sortzen ari dela, kasu honetan identifikatu dezakegu bi banku oso potenteetan, gaur bat dira, Banko Bilbao barkatu eta Banko Bizkaia direnak. Hasieratik eta gero ere luzatu egingo da, bi etapetan, bai, ezaugarri ezberdinak dituzte provintzia bakoitza industrializazio prozesu honetan. Esan genezake, eta oso ondo bereizten dira 3 industrializazio mota ezberdin. Nabarmenena izango da Bizkaikoa, oso azkarra, hau nahiko zentralizatuta dago industrializazio prozesu bada, Bilbon eta bere inguruan, ezkerreko eta eskuineko margenean, bai, Beizabal nerbio inguru hortan, eta mehatzaritzan eta sidurgia dira nagusi, ez dira industria bakarrak, baina enpresa handiak, mehatzaritza eta sidurgia, eta horrekin batera ere nabala, bai? Barkuak egiten ditun industria potente handia. Oso garrantzitsua izango den Espainientzat. Honek ekarriko du lerketa demografiko bat. Jende asko dator, bai, lan egitera ez bakarrik euskalduna, baizik eta kanpotarrere ugari, Kastilatik batez ere, etorriko direnak Bilbo ingurura lan egitera. Gipuzkoan berriz, zehose beranduago gertatzen da, modu motelago batean gertatzen da industrializazioa, eta askoze modu sakabanatuago, deszentralizatuago eta txikiago batean gertatzen den industrializazioa da. Donostia, Irun, Errenteri, Eibar, Urolan inguruan, Arrasate, Mondragon inguru hortan gertatzen den industrializazioa da, tamaina txikiago familia enpresa dira kasu askotan, eta aldaketa demografikoa bai gertatzen da, baina ez da aurretik Bilbon ikusitakoa nabarmena, sakabanatuagoa dago, baita ere Euskadi barrukoa, Gipuzkoa eta Euskadi barrukoa, baina baita ere kanpotik Kastelati batez ere etortzen diren langileak aurkitu ditu. Eta Nafarran eta Araban berriz, industrializazioa desiente beranduago hasten da, asko motelagoa gertatuko da, eta batez ere nekazaritzarekin lotutako industria izango da. Bai? Pentsuak egiteko, industria kimikoak, bai, olako elementu. Beraz, ikusten duzue, hiru nolabait edo industrializazio elementu ezberdin, edo ezaugarri ezberdin dituztena. Eta pauntan, esan behar dugu, aipatu behar dugu, gaudela peto-petoan errestaurazio borbonikoan. Orduan, aipatu beharko nituzke, jaunezkio badakizkigun elementu oinarrizko batzuk. Ari gera, turnismoaren garaien, Kanobasen sistema hortan, goratzen duzue, Partido Liberala, Partido Konservadorea boterean alternatzen dira, eta nola baitu helburua izango da, eta behintzat mende aldatu arte, horrela gertatuko da, giro politiko egonkorrago baten aurrean aurkituko gera, 3. Karlistaren amaierarekin, kantonalismoaren amaierarekin, errepublika, 6 urteko liberalak ekarri dituen nahasketa horiek, lasaiago gelditzen dira, eta hauek ezarriko dituzten politikak izango dira modernizatzaileak, liberalagoak eta zentralistak ere bai. Horrek nola baite edo, naiz eta ere Euskal Herrian sentitu erasotzat foruen galerak, badakigu 76an gertatzen da, ere ematen du giro bat industria sendotzeko, edatzeko, zabaltzeko, sakontzeko. Testuingurua, aipatu dugu, baina nolabait edo sakondu egin dezakegu errestaurazioa, egonkortze politiko bat dakar Kanobasen sistema horrengatik, 76ko Karlisten amaiera gehi konstituzioak oso kaltegarrizien egoera batetik beste, nolabait edo erresagoa den burgesiak behar duen giro hobeago batera eramaten du. Estatuaren zentralizazio horrek foru abolizioarekin arazoak sortzen dituna, ere sortzen ditu aukerak, bai? Enpresa garatzeko lege eta egitura homogeneago bat, nolabait edo erresago bat, kapitalismoak azken finean beharko dituen baldintzak ematen ditu. Esaten genuen horrek ere albideratzen du finantza sistema sendo bat sortzea, Banko Bilbao, Banko Bizkaia beste batzuk ere bai, inkluso esan dizue, diputazioak ere finantziazio sistemak antolatzen dituzte, publikoak. Eta egoera guzti honek eramaten du Euskal Herrian sortzen da diren produkzio hauek, bi merkatu izatera. Alde batetik nazionala eta beste bat Europarra. Egia da, momentu batzutan politika konservadoreagoak egiten direla, protekzionistagoak eta bertan Espainian salduko dira, beste batzuk liberalagoak egiten dira, batez ere Partido Liberalarekin.
Hau guztia ere ekarri behar du, eta horrela ekartzen du, seguro sakondu zitekeelik, baina nahiko potentea izango da inbertsio handiak egituretan, trenbidea, portuak, errepideak eta olakoetan. Beraz, egoera nolabait edo restaurazio garaio hau, iraupen handiko eta sakontasun handiko industrializazio baterako aukera ematen du. Ikusten baitugu ze industria ari diren garatzen Euskal Herrian momentu hontan, aipatu beharko ditugu batzuk oso modu garrian. Alde batetik, aipatu dugu mehatzaritza eta siderurgia, batez ere Bizkaian, ez bakarrik baina batez ere bai, burdin esportaratzaile garrantzitsua bilakatuko da Bizkaia, baina ere burdin esportatzaile oso burdin preziatua izango da Europan, bai, momentu hortan. Baina gainera, delakoa oso leku aproposa esportazioak lortzeko, meategiak nahiko hurbil daude kostaldetik, kai importanteak daude bertan, eta beraz erresa da esportazioiek egitea. Beraz, bilakatzen da Bizkaia eta Euskal Herria eremu estrategiko bat, Espainian eta Europan. Horrekin batera aipatu dugu, Bilbo eta Pasaian eta bere inguruan, ontzigintza oso importantea bilakatuko da, ahalbideratuko du bai gerra, bai merkataritza flota berritzea Espainian, lurrun makina barkuekin, eta hemen haunditu eta sortu baino indartu egingo dira oso ezagunak izango dira Bizkaitar burges handiak, Aznar, Sota, Ibarrak, familia potenteak, gerora, momentu hortan eta gerora oso garrantzitsuak izango dira. Hirugarren industria bat ezinbestekoa izango dela, pixka berandutxoa basten bali badere, izango da industria elektrikoa. Oso berrikuntza garrantzitsua izango da, enpresentzat, hidroelektrika Iberika eta hidroelektrika Espainola sortuko dira enpresa potente bezala, eta adibide bat bezala ikusiko dugu aipatzea dizuet, Madridekin lotura elektrikoa, nolabait edo mugarri bat bilakatu zela garai hortan. Elektrizidade garraiatzeko zera bat, lotura egintzelako. Bankan, aipatu dugu, 1857an Banko Ebiloa, 1901 Banko Bizkaia sortzen dira, eta hauek funtseskoak izango dira lurraldearen industrializazio prozesu hortan. Beste industria batzuk ere bai, importantea Gipuzkoan adibidez, papergintza. Oraindik daude, paper fabrika deixente Gipuzkoan aintzindaria dakagula Esperanza izeneko bat, hori ibaiaren inguruan batez ere, eta izango da, bilakatuko da Gipuzkoa Espainiako hornitzaile nagusia. Beste batzuk, ehungintza Gipuzkoan, oso importantea izango da nekazaritzarekin zeruko esa dute industrializazioa, batez ere aipatu dugu Nafarroan eta Araban, industria kimikoa ere nabarmenki medikamenduak, ongarriak eta olakoetan, Eibarren oraindik famatua da armagintza nabarmenduko da. Beraz dago diversifikazio nahiko potentea gurean, Honekin batera, esaten genuna, kanpor merkataritza oso potente izango da, estrategikoki lurraldea dagoen lekuan egotea garrantzitsua izango da, gainera sortzen diren produktuak kalitate oso altukoak izango dira, baita lehengaiak ere bai, eta aldi berean abantailak eta erronkak izan da, egia da, hauskortasuna ere erakutsiko dula ekonomiak bere depende momentua. Bi momentu oparutxoenak 1870 eta 1889 artean eta gero lehenengo mundu gerra izango dira, baina aldi berean hauskortasun hori ikusiko da ze bertan sortzen diren kapital handienak edo kapital gehienak geldituko dira burgesia altuan, eta ez dira herri xumiarengan iritsiko. Eta horrek sortzen ditu konfliktibidade nahiko potenteak gure lurraldean ere bai. Hortik hauskortasun hori aipatzen dugu. Azken finean, industrializazio prozesua fenomeno multifazetikoa da, merkataritza, ontzigintza, elektrizitatea, papergintza, horrek ditu nolabait edo ahalbideratu egiten du legislazio egokia egotea, ez dugu aipatuko, baina ez dugu aipatu orain arte 1896ko lei da aranzeles izendekoa, ere azpiegitura eta teknologikoan dibertsifikazioa eta inbertsioak egotea, eta momentu hortar arte ezagutzen etzen, garapen bat biziko da. Bilakatzen da, beste lurralde batzuekin batera, Katalunia, Madrid, eta besteren bat ere bai, Espainiako motore ekonomiko potenteena. Eta lehenengo mundu gerran aipatu eta oraintxe bertan, ja boom ekonomiko bat gertatuko da, batez ere burgesia industrial indartsu horrei lagunduko diona gehiago indartzen eta zabaltzen,
baina ez duena nolabait edo bilakatuko askoz aberatsagoa jende gehiena, langile gehienak. Eta horrek suposatzen du sozioekonomikoki egoera oso konplexu bat. Beste puntu batera pasat, industrializazioak hemen eta edozein lekutan behar du esku langile pila bat. Hasieran gainera ez dira zertan izan behar oso espezializatuak. Eta beraz, suposatuko du aldaketa demografiko bat ere bai. Euskal Herria bilakatzen da Espainiako migrazio foko bat. Euskal Herria normalean historia osoan zehar izan da emigratzaile espazio bat, inmigratzaile izango da. Bilbo izango da epizentro nagusia, egiten duen gorakada demografikoa da izugarria, baina Euskadi osora zabalduko da pixkanaka. Zergatik datoz langile hauek, oso agrarioa den Espainia batean nun jende gehienak ez du, edo oso lur txikin jabe da, adibidez Galizian, eta gainera hor ere normalean aide nagusia gelditzen da lurrarekin, besteak inmigretu behar dute, edo oso handiak eta zabalak eta jabe gutxi latifundistak diren lurraldeetan, Kastilakoak, Andaluziakoak eta bar, aurkitzen dira egoera antzeko batean, ez dagoela bizitzeko nahikoa, bertan, hauek aurkituko dute, Katalunian, Madriden, Euskal Herrian lan aukera handiak. Eta beraz, bertaratuko dira. Baina, aurkituko dutena bertan, izango da lan baldintza oso gorrak izango direla. Segurtasun baldintza apenas existitzen dira, soldata oso bajoak dira, askotan inkluso kupoiekin ordaintzen zaie, ez diruarekin, lanaldi izugarri luzeak, eta beraz, bizitza duin bat izateko aukera gutxi. Inkluso etxe bizitza arazo oso potenteak dira, eta aurkituko ditugu gaur egun beste munduko lurraldetan aurkitu ditzakegun etxola auzoak, zabalak. Horrek suposatuko du gizartean, tensio handia sortuko direla. Alde batetik, bertako Euskal Herrian jaiotakoek aurkituko dute kanpotik datozela kanpotarrak beraien kultura, beraien hizkuntza, beraien iritzi, ohitura, eta ere, gainera, nolabait lanak kentzera, gaur egun ere entzun dezakegu, komilen artean beti ere, zelan langile horiek behar ziren, eta bestetik, etortzen diren horiek, aurkitzen dituzten lan baldintzak txarrak izaten, arazo bat dugu. Batzuk sentitzen dutelako beraien identitate, kultura, eto lanak mehatxuan daudela, baina besteek ere iristen direnean ona, aurkitzen dutelako beraien lan baldintzak oso kaltegarriak direla. Eta horrek bultzatuko du, ez bakarrik hemen, ezik eta Europa osoan industrializazioarekin batera sortzen ari diren ezkerreko mugimendu horiek, ona ere zabaltzea. Oso mugimendu esanguratsuak sortuko dira Euskal Herrian, oraindik ere, ikusi daitezkenak, gure gizarte hontan, Euskal Herrian bereziki aberatsa izango da mugimendua. Nahiko gizarte mobilizatua izango dela esan dezakegu. Zergatik, besteak beste aipatu ditugun elementu horietatik. Gizarte guztia eraldatzen ari den hortan, flujoak, pentsamendu flujoak, dinamikak, mobilizazioak handiagoak dira. Asaldura politikoa potenteagoa da, aurretik ere arazoak egon dira eta daude Madrilekin adibidez. Eta hor sortuko dira, ikusi ditzakegu lau mugimendu funtsesko, euskal nazionalismoa oso potente izango da, sozialismoa eta sindikalismoa, lan mugimenduak, ezkertiarrak oso potenteak, hortik sortuko da errepublikanismoaren eskaera bat, berriz ere, eta ere nahi dugu aipatu feminismoa eta emakume langileak ere hasiko dira mobilizatzen zeia industrian ere lanean hasiko dira. Euskal nazionalismoa eta sozialismoa aurrengo gaian gehiago planteatuko duguna, landuko duguna, baina pintzelada batzuk, euskal nazionalismoa oso eragina handiko mugimendu izango da, oraindik ere hala da. Lehenengo partidua fundatzen dena, 1885 urtean EAJ izango da, Eusko Alderdi Jeltzalea. Hasiera batean bizkaitarrismotik, gerora Euskal Herrira zabaltzen dena, Sabino Arana fundatzailea, eta sortzen da, aipatzen nuen, kultura identitate mehatxu percepzio hortatik. Galdu egin ditugu forua, galtzen ditugu gure identitatea kanpoko jendea daula torrelako, eta momentu konkretu batean ikusiko dugu
oso potente bilakatuko da euskal burgesiak ere nolabait edo batu egingo dituelako bere indarrak, finantziatu egingo duelako mugimendua. Honekin batera, sozialismoa eta sindikalismoa, aipatu ditugun industrializazio prozesu honen ondorietako bat izango da, Partido Socialista Obrero Español oraindik ez, 20. mendea ja sartuta sortuko du bere filialea esango genezake lurraldean Partido Socialista Euskadi izango dena, UGT berdin, CNT Partido Anarkistak ere izango du presentzia hemen, ez da engarrantzitsua izango beste lurraldetan bezain bestekoa, baina agertzen da, eta beraien borroka izango da, lan baldintzen aldekoa. Esanguratsua da, 1911 urtean, STV sindikatu euskalduna, nazionalista sortuko dela. Batuz, hemen egongo iran bi mugimendu soziopolitiko potenteenak. Errepublikanismo esan dizuet, ezkertzaleen bidetik sortzen den errestaurazioaren aurkako sistemarekiko kritika bezala, ja 20. mendearen barruan, batez ere, Primo de Riveraren diktadura bultzatuko duen reakzio izango da, ezkerreko mugimenduen inguruan, eta presentzia oso potentea izango da. Kontuan izan iritsiko gea, 1931 urtean Errepublika Eibarren aldarrikatzen dela Espainian lehengo aldiz. Eta azkenik, aipagarria da, igual ez da oso indartsua izango, baina bai esanguratsua, ja hasi dira, bai mugimendu feminista batzuk, industrian lanean dabiltzan emakume batzuk, politikan parte hartu nahi izate hortan, beraien ezaugarri bereziak aldarrikatuz. Beraien baldintzak okerragoak ziren lanean, beraien presentzia gero eta zabalagoa da industria gune horietan, eta beraiek ere beraien eskubideak defendatzeko aukera edo dutela aldarrikatzen dute. Amaitzen dugu, ez lusatzeko, keia lusatzen ari naiz. Ondorio oso sakonak, oso zabalak izango ditu industrializazioak Euskadi, gaur egungo gure Euskal Herria ez dago modurik ulertu gabe prozesu hau, gizarte eta demografia aldaketa izugarri sakona biziko du Euskal Herria momentu hontan, migrazioekin, kultura aldaketekin, urbanizazioa, sortuko diren gatazka, klase gizarte berri bat, bai? Horrekin batera aldaketa ekonomiko oso potente bat gertatuko da, bai? Nekazal ekonomia zen batetik industria ekonomi batera pasako gera, bertan biziraupenerako kasi zegoen ekonomia batetik esportazioetan oinarritzen den ekonomia batera, kanpoko inbertsioak, burgesia oso potente bat bilakatu, sortuz, bai? Horrek sortuko du gizarte mugimendu eta ideologia berrien sorrera, nazionalismoa, sozialismoa, anarkismoa esan dugu, gizartea egitura aldatu egiten du, estatuarekiko harremana aldatu egingo du, politika moduak errestaurazioa, monarkia zalantzan jarriko da. Industrializazioak garai hortan batzui hasi ziren ohartzen, gaur egun askoz kontzienteagoak dira, naiz eta igual nahikorik oraindik ez, ingurumen ondorio larriak izango ditu, baliabide naturalen ustiapen izugarria gertatuko da momentu hortan, eta paisaiaren degradazioa handiak ikusiko dira, kutsadura handiak ere bai. Estatuarekiko harremanak oso konplexuak izango dira, Euskal Herria garrantzitsua bilakatuko da industrialki, etengabe tensio moduko bat egongo da, Euskal Herria eta estatuaren artean, bai, autonomia handiagoa, murritzagoa joko hortan, eta azkenik esan behar dugu kulturan izugarrizko inpaktua izango da. Identidadean talka handiko gertakizuna dela industrializazio prozesio honek eta dakarren guzti hori. Horregatik Euskal Herria sartuko da tensio egoera etengabeko batean, aldaketa eta modernizazioa etengabe bizi hortan, eta gizakiak askotan hori kosta egiten zaigu, eta ohitura eta betiko moduen arteko eta modernizazio horren arteko tensio hori nolabaiteko etengabeko kezka, borroka, zalantza, mugimendua egongo da. Eta holaxe, espero dut baliagarri izatea, repasorako, zalantzarik olin bakazue, bakizue nire emaila zein den, eta idatzi lasai, edo klasean ikusten dugu elkar. Osondo izan, jo.